Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Joseba Otondo Baztango alkatearekin egonen gara, bera balorazio bat egingo digu udaletxetik nola ikusten duten pixka bat lehen sektorea Baztanen eta zelan egin dituzten aurtengo urtean, ondotik Arizkun aldera joan eta Santiago Villaresek komentatuko digu nola dauden bazken eta lehengaien prezioak, eta pixka bat zer da beraiek Arizkungo nabean dutena, eta azkenik saioari amaiera emateko Azpilikuetara joanen gara, eta bertan Fermin Barazabelek erakutsiko digu Pirineiko hiri bat nola gizentzen ari den, eta bere esperientzia kontatuko digu. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko geldialdia Baztango udalean dugu, eta gurekin horrobekio bertako alkatea baino ez, Joseba Otondorekin gaude, eta Joseba abendua aurrera baduie, urtea bukatzear gaude, eta zuek pixka bat ezakit Baztango udaletik, beti ere lehen sektorea zuentzat ezinbestekoa izan da baiararentzat ere, eta ez dakit ze balorazio egiten aldugu pixka bat urtea bukatzeko, zer lan egin dituzuen, pixka bat zein da zuen hildoa lehen sektoreari begira, zer aipatzen aldu Joseba? Bai, bada gure hildoai buruz aldaketa gorrik ez dago. Zuk aipatu duzun bezala, guk uste dugu Baztanek nekazaritza behar duela, arrazoian uitzengatik. Nekazaritza behar du Baztanek lanak sortzen ditolakoz, lanpostuak sortzen ditolakoz. Nekazaritza behar du Baztanek jatekoak produzitzen ditolakoz. Nekazaritza behar du Baztanek ingurua zaintzen duelakoz, lurraldea zaintzen duelakoz. Nekazaritza behar du Baztanek gure kulturaren eta nortasunaren zatia delakoz. Eta guzti horrengatik beharrezkoa du Baztanek nekazaritza. Eta orduen urtez urte Baztango udalak bere ahalen arabera beti, berai legez tokatzen zaizkionak iten saiatzen da. Eta legez ez direnak ere, iteko inala egiten du. Hala ere nekazaritza ez da, beti Baztanen, nekazaritzaren geroa ez da Baztanen jokatzen, bertze lurralde eremu batzuetan eta bertze administrazio batzuetan, eta urte hau franko gogorra izaten nahi den. Badakigu pentsuaren prezioa hileten nahi dela, badakigu gasolaren prezioa hileten nahi dela, produkzio faktoreak kariotzen nahi dire, eta horrek lehenagotik aski komplikatu zen egoera bat makurtzen du. Uste dugu nekazariek eta nekazariek ere hala nahi dute, iten duten landarengatik, jornal soldata duin bat, on bat atra, bertze edozein langilek bezala, baina erran bezala batean pentsua dela, bertzean gasolioa dela, bertzean produzitzeko nagusi den sistema dela, beti estrukturik dabiltza, eta hori situazioa. Gainera azkeneko urtoketan ere nekazaritza politika bateratu berria negoziatzen nahi da, eta mendiko nekazaritzak iraun behar duela uste dugun ondako, ez dakit, nekazaritza politika bateratu horrek eskakizun guziak behar den bezala beteko dituen. Badakigu, bigarren zutabe delako hortan mozketak karriko dituela, orokorrean mozketak izanen direla nekazaritza politika bateratu berrian, eta nekazaritza txipi bat bulkatzen dugunek, lurraldeari lotuan bulkatu nahi dugunok, badirudi hortarako behar den diruztatze publikoan mozketak etorriko direla, eta beraz horrekin ez gaude inondik ere konforme. Bai. Zu diozun bezala, zueri dagokizuena, saiatzen zarete alik eta hobekien egiten, urtean zehar lan asko suertatzen dire, nekazaritza eta abeltzantzarekin loturikoak, Juan Cruz Iriartek ere, zinegotziak, nekazaritza eta abeltzantza eta ingurugiroko zinegotziak aski ongi azaltzen dugu egiten diren urtean zehar lan horiek, baina balorazio bat egiteko ere lan asko egin da, ez azkenean, lan asko itzalpean, lan asko eguraldi txarrarekin, lan asko nekazaritza abeltzen dien aldez. Lehendabizuko lana berek egiten dute, orduen oiola da eta hala itortu hartzeie. Gero udalagaren aldetik guri dagozkigunek egiten dugu alde neurrian. Aurten izan dugu hor arrenkura handi bat,
urtero Nafarroko gobernuak nekazaritza azpiegituretako diru laguntza deialdia egiten baitu, eta aurten ez du egin. Horrek nahi du, aurtengo urterako pentsatuak ziren inbertsione gelditu direla eta ezin izan ditugula egin, eta helduen urtean inberko tugula. Aurten pentsatuak gintuen 320.000 euroko inbertsioak egitea, tartean kanadiar pasabideak, aziendak, menditik bidetaratez jausteko, asken hobetzia ere bai, eta Otsondoko esiaren errepasatzeko, ez? Kanadiar pasabideak egin genituen Belaten eta Azkaraten, asken hobekuntzak Amaiurko eta Murdin, Almandozko Putzualden eta Erdizen, erran bezala horiek denak 320.000 eurotan preziatuak genituen, baina Nafarroko gobernuak ez baitu diru laguntza deialdi argitaratu, ezin izan duguin, eta horrengatik arrenkura gaude eta ez dugu inondik ere ulertzen. Kusten baititugu, inbertsioak egiten direla hainbertze gauzetan, dela abiadura handiko trena, dela azpiegitura handietan, eta berriz inbertsio txipiok lurraldea biziarazteko hain garrantzitsuak direnak beti geroratzen tuzte, eta hori ez dugu inondik ere onartzen. Beti ere udalaren gain diren inbertsioak ere baditugu, eta urtero Erdiz, Belate, Lizartzun, lan batzuk egiten dugu, sasiek moztia dela, ongarri ematea dela, edo abonoak asuntan izaten baitire mineralak, eta gero esiaren errepasatzea dela eta hortan 20.000 euro inguru uztentugu urtero, eta horten ere horiekin dugu. Gero atxuela inguruan ere bai, sasiak moztutiren, aziendendako, ala tokiak kiduki ditzaten, eta baita ere suendako eta suek saiesteko, eskiz eta pausutxarren ere erreketa batzuk intire, Gorramendi eta Izpitzako kortxelak ere berraztatu dire, kortxel horiek iraun dezaten. Gero hiltegi ere bai, aurten gestioa aldatu da, eta aldero gestioa aldatzen delaik, hiltegian iten ditugu olako inbertsio batzuk, eta horre ere intugu bertze inbertsio batzuk, 21.000 euro ingurukoak. Eta horrei gara orai, ordenantzaen berritzean aspaldiuntan, komunalak xuxenago emateko, egin aldean bederen, eta horiek dugu batez ere ez, intirenak, eta gero badakigu bertako baserritarrak arrenkura direla, mendie sasitzen nahi delakoz, basurdiak nausitzen nahi direlakoz, eta horabide aldean eta belaietan eta ondamenak iten tuztelakoz, eta horiek konponbide bat eman nahizik gabiltza ere, batean Nafarroko gobernuekin dela, bertzean intzi eta arrantza elkarteekin, eta hori nola xuxentzen alden nonbaitetik. Bai, ongi lehenago esan duten bezala, lan asko indituzue, gehiago honeko zenituzken egin, zu diozun bezala, Nafar gobernutik iturri hori moztu dute, eta espero duguna da, baldeon urterako, pendiente edo iteke geratu diren lan horiek gauzatzea, eta azkenean, bastan, pollito honetan, paraje zoragarriak, jende zoragarria, eta nekazari eta beltzain esker produktu zoragarriak, ez? Azkenean baloratu behar ditugu, ez? Kanpotarrak etortzen dire, eta aski ongi baloratzen dituzte, eta gu lehenbizikoak ez, zonaldean bizigarenak, altxorra bertako produktuetan dugu, ez? Ekoizten duten produktu guzti hauetan, ez? Eta indartu behar dire produktu horiek, behar duten prezio izan behar dute, eta pixko bat, denon artean aurrera atera behar dugu lehen sektore hau, ez? Bai, holaxen da, eta hortarako ere bai, behar dugu nik uste izan argitasuna, inbeharreko gauzei buruz, eta nahi baldin badugu mendialdean nekazaritza izan, horren araberako nekazaritzako politikak beharko dire, eta horrek gauza honitzaren ditu. Eta horrek nahi du adibidez, Kaparroson baldin badugu 4.900 behiburuko behitegi bat, horrek zailtzen du behitegi txipiek izatea. Herriberaldean milaka burutako zerri aztegiak iten baldin badire, horrek zailtzen du buru gutxiko hazkuntza izatea mendialdean. Sagarrondoak eramaten badire herriberarat ubide bat iten delakoz, urtegi bat iten delakoz, eta berez, beren tokiak ez diren horietan sagarrondoak patzeko, produkzioa eramaten da arat, ikeragarriko hektarea pilo hortarat bideratzen dituzte, eta horiek ez dire mendialdean inen. Orduan, nahi baldin badugu mendialdeko nekazaritza izan, ez da aski izanen bakarrik, kontsumitzaileek eginen duten autuarekin, hori arron garrantzitsua da, kontsumitzaile kontzienteak izatea, eta erosterakoan, erostea lurraldean produzitzen den noi, prezio duinak manez, baina behar dire, bertze gisa bateko politika estrukturalak. Eta orden politika estrukturalak egiten ez diren neurrien, kontsumitzaileekin bakarrik gauzak ez dira aldatuko.
Orduen, kontsumitzaileak gero eta kontzientiago izan bideen abar, behartugu strukturalak diren, egiturazkoak diren politika horiek aldatu eta bertze batzuk galdegin. Adibidez, salmenta zuzenaren lege bat, baimenduko dena Ipar Euskal Herrian bezala, nekazariek produzitzen duten hori, beren baserritatik edo gehienez bitartekari batekin saldu ahal izatea. Edo baldintza higieniko-sanitarioen foru dekretua, aitzineko legealdian onartu zena, eta neurri handiko ustiategiak baimentzen dituena. Edo nekazaritzako lurren zaintzia. Hor badire, egiturazkoak diren hainbertze gauza, eta horiek ere behar ditugu eskatu, eta horiek ere aldarazi behar ditugu. Garbi dago, Joseba, etorkizuna non jorratu behar den, egindako lana zuei ere eskertu, eta ongi bukatu urtea, eta helduen urtean berriz ere honen gara. Mila esker. Ez da zeren. Oraingo honetan, Santiago Villaresekin gaude, badakizue, bera urte kuadrilla, lehen gaiekin da garraioan ibiltzen dela, eta sektorea askibarrutik ezagutzen du, eta momentuan Santiago, badakigu sektorean zer den ez, eta batipat guztuen agotan ibiltzen den gaia, lehen gaiak eta arront garesti direla, eta abeltzain eta nekazariak ere kexu dire, ez? Ez dakizuen kasuan nola baloratzen duzu, nola ikusten duzu afera? Bai, kexu dieta arrazonekin, beti ez dakiu seguro ze pastera den. Zenta egia da, materias primas denak goiti gaindie, gandie exagerazion bat. Niok ez dakit zerengatik, ni pensatzeot norbait manipulatzen duela merkadoa, eta hola da. Orduan, materia primak denak gandie goiti, pensuak dena gaten die goiti, eta hola gaki da dena. Bazkain afera, ez da momentuan zeurik, ez da alapasten. De momento, kontzeute prezioak pixkat goiti behiti, aintziriko urtetan bezala, pitxat gehixo baliaute, baina ez exagerazion bat. Eta, de momento, ez da erraten al. Nonbaite hor, franko ongi die, egia errateko. Bai, hemen gaude Arizkungo poligonoan, zuek hemen ere baduzuen abe bat, eta ikusten dugu, oraindik, bazka desente baduzuela, eta ezagit bazka udana, azkenean uda parte hortan ez gehientxuna bildua izanen da, eta prezioa ezagit pixu bat orduan finkatzen den ja, edo aldatzen joaten da ere hilabetetik hilabetetara. Ez finkatzen orduan, bakarrik, udan egona da prezio desentean, kario, ja baute, bizpairu urte, uda eta negu berdintxu baliautela bazkak, ez dute diferentzia horiek izaten. Aurten, pagatu da pixkat goiti beti jaz bezala, eta, gelditu da, sobera diferentzia gabe aintzineko urteekin. Zeinen duen neguan, ez dakiguz, eta, ni baute ben parte bat, egia da, baina gero Zaragozane baut, eta hangoa prezioa ez da ina, hangoa iten da araberan merkadoan horagaten den. Eta, mementuan ez da gorki movimentu igora, eta kontzen da frankongi, kalidadea berdakusi, hortaik ez da haunitz onon behar den bezalakoa ez da, baina, mementuan zurik badugu, ekartzen du gure klienteetako behar dena, eta nik erranta, prezioa ikusi ze pasten nahi den materia primekin, frankongi da. Bai, bazka zendan bazkatu behar dela garbi da, jakina da, eta ezagit, abeltzain askok etxean bazka egiten dute, beste batzuk gutxixio, eta askori tokatzen zaie zozer erostea. Orduan, zuen kasuan batipat, zer da batipat abeltzaina galdetzen duena? Guk ibiltzen du gehiena luzerna, bai desidatatua eta bai iruzkeekin nina. Ni gehiago saltzeut naturala, iruzkeekin nina beti bezala, eta hortik saltzen du gehiena. Hortik aparte, badie gehiago gauz, bada festuka, bada beza titarrokin, eta denak saltzen die. Baina gure produktu estrella nine gustoko, luzerna belarra da, eta festuka eta ere bai, gehiena luzerna belarra da. Hortaik baut estokaje franko purita, franko ondia, ongi bildua, proteina onaikin, eta nine gustoko, bede kontra pixkatiteko materia primei eta pensueita, balio du, eta aurten prezio dien bezala nik uste balio duen erostea. Bai, hori da ez, azkenean urte asko zaude sektorean lanean,
nekazari eta abeltzainekin ja baduzu trato handia, konfiantza handia, eta badakite beraiek, ez? Santiago Villaraseri erosita, zu saiatzen zerela ahalik eta kalitate hobenean lortzen. Beti ezin daiteke lortu kalitate hoberena, baina, bueno, posibleenean badute garantia bat beraiek, ez? Bai, bueno, ni beti errateo zabera, beti saiatzen ga albezin ona ekartzen, eta albezin prezio honean. Bueno, beti doik ez dugu azertatuko, baina, bueno, ni beti iteot einalak ona, lehenbiziko gauza ona, kalidade ona ekartzea, proteina onaikin, eta, bueno, jateko manerekin, eta gero, pues, bueno, prezioan iten du albezin ongi, baina, bueno, beti kalidadea ematen duen zinean. Bai, ezagit batipat ze azindarentzat eramaten du jendeak bazkak? Bueno, azinda guztientzat, gu saltzen du gehiena, ardientzat, ardi esnekoentzat, eta, bueno, horiek gastatzeute gehiago, pues, luzerna belarra. Baina, bueno, jateut ere festuka eta jateut ere beza titarrokin eta beza hautsa. Gero, behietan eta hola, pues, bueno, ibiltzen du lastoa, ibiltzen du beza hautsa, ibiltzen du bertze belar motak merkexauak eta hola, baina, bueno, azkenean denetik eta denei, ez du azienda guztiendako saltzen du. Bai. Asko mugitzen zarela badakigu, ez, azkenean zuen bazkak leku diferentetara eramaten dituzue, eta hemen Arizkunen duzuen poligono honetan duzuen egoitza hau, lekuneko estrategikoan dago, ez, pixka bat eskura zonalderantzat, ez? Bai, guretako bai, ni bauto eberean 3 zentro de trabajo eraten dienak, bat urdazuin etxean, bueno, han sortu naiz eta han dut, en fin, nahi boztu nire ofizina, baina Arizkunen dut, bueno, pues almazena ikuste duzun almazena, eta, bueno, berte zentro de trabajo nahi boztu importanteena, guai eben da, Arizkun da. Eta, bueno, hemendik partitzen du bazka, pues alde guztieta, bai baztanera, baina bai frantzirare. Eta, bueno, pues bai, leku estrategikoena nire gustoko eta niretako hemen da Arizkunen da, bai. Bai, zuk ere nekazari eta abeltzainei bazka hau saltzeko, zuk ere bazka hori lortu behar duzu, ez? Eta horretarako zuk ere badituzu zure bezeroak, esaten aldugu? Bai, biztan da, nik gehienak hartzeut Zaragoza aldetik. Eta, bon, handik, erranduzun bezala, bautne bezeroak, eta, bueno, badakite ze behauten, eta iteuten normalmente, mainon, ni beti gaten naiz, astero bizpairu aldiz ikustera merkantzia. Ean ongi iteuten, ean nola, eta gero sartzen du, parte bat kartzen du nat segido, eta bertze parte bat sartzen du han bere almazenetan. Eta, bueno, pues, handik aira tiratzen, behar duenak, hemen ingurun, eta kamion txiki bat edo hartzen du hemendik. Behar duenak trailerra edo kamion remolke edo urrun gateko kartzen du direkto handik. Bueno, pues dependitzen du nola den. Bai, eskaeren arabera, bai. Urte guzti hauetan, sektorian zaudela lanean, asko aldatu da, ez dakit, orain dela 20 urtetik aldatu da pixka bat jendeak zer gehiago ze eskatzen duen, o aldatu da kalitatezko beste bazka batzuk eskaintzen dire, ze aldatu da azken 25 urtetan? Aldatu da lehenbiziko gauza, bueno, nahi bozu, kliente txikienak pitxaka desaparezitzen die eta badie gehiago ondiagoak. Bertze gisa, eskatu iteute pixka beti berdintzu, beti bazka kalidadezkoa, gehiena luzerna belarra, baina, bueno, sortu die edo agertu die produktu berriak. Aiztion eraten nuena, beza titarro, leheno ezen ezautzen. Guai berriz, ekartzen da, bada eta resultatu onak ematen du. Festukare gauza bera, bueno, aspaldizko bada, baina guai gehiago saltzen da. Baina, bueno, azkenean gehiena saltzen da, kalitate gisa luzerna belarra. Hoi da gure produktu estrella eta, bueno, hoi saltzen da gehiena. Bai. Sektoreak pixka bat begituta, sektore desberdinak, badakigu ez, esneko behietan ze arazo den, ez, pixka bat prezioa baju dago, kostuak garesti, eta hor, rentagarritasun bat atatzea kostatzen da. Sektore guztiak ez dire berdin, ez, azkenean aldatzen dire, ez? Ez dire berdin, ez. Gu, por ejemplo, bueno, saltzen du, eta animale guztiendako ez, baina gehiena da, ardi esnekoa. Hobek iso ibilki da, prezioak hobek iso du, eta, bueno, atratzen dio bekio. Behi esnekoak gierrateko gaizki die, arrun gaizki da afera, zenta gero. Gauza kostatzen dio eta gehiago, eta esnea ez da pagatua. Hola, ez da derechoi segitzeko.
doike zerbait beharko utein goititzeko esnea, zen eta bertze gisa ez da posible segitzea. Bai, azkenean soka bada, ez? Konsumitzaileok behar dugu nekazari eta abeltzainen beharra dugu, kalitatezko produktuak bertakoak konsumitzeko, nekazari eta abeltzainak zuen beharra dute, zuek ere nekazari eta abeltzainena, eta dana batera, ez, bai. Dena soka bat da, behar da konprenitu, eta behi esnea ongi kuidatzeko eta behar zu ongi bazkatu, eta bazka horiek, pensu horiek eta balio dute izigarrikeria. Ez da patzen alesnea patzen den bezala, ez da posible. Supermerkadoetan eta kontzea esnea hain bajo, ez du bereik, zenta, hola segituzkero, hemen ez da gehiago geldituko, beharko da kanpotik harri orduan, eta ez da xuxena, ez da normala. Eta kanpotik ekarrita esnea izena izanen du, baina akaso zer den hor barran dagoena, ez? Hori ez dakigu, baina momentuan egia da, behi esnekoak eta idiek entzen, haunitz, eta hailatuko da momentu bat, ezpadago aldatzen eta fite, ez dela gehi zein, ez da posible. Ongi, Santiago, behintzat, gusten dugu zuen lan ongi egiten duzue. Ensaiatzen gabetik. Bai, profesionala zarete, kalitatea eta prezio ahalik eta hobenean saiatzen zarete lortzen. Eta, azkenean, zuen laguntza nekazari eta abeltzainentzat beharrezkoa da. Eta behar danon artean lortzen dugu, ez, oreka bat izatea eta sektoreak jarraitzea. Beharko da zerbaitein eta beharko da zerbaitein fite. Hola, ez da segitzen al. Ongi, eskerrik asko azalpen hauek emateagatik eta beste bat arte. Mil esker zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Azpilikuetan gaude, gurekin Fermin Barazabal dugu, eta badakizue Fermin, bizi osoa haziendarekin lanean, batipat Pireneika arrazarekin, eta oraingoan berrikuntza batekin dator, edo proba berri batekin, eta hor ikusten dugu, ez, Fermin, zure gibelkaldean izugarrizko idi puxka, ez, idi eder bat, eta ezagit, ze nolatan eman duzu pausu hau edo proba hau? Pausu hartu da, proiektu, hemen dira haitu eta haitu izan idia gizentzia diferentia zela behia osa, zizerte zela, behia osa zela, igual. Hori da, orain arte... Pentsu eman eta behar utan guzien man. Bai, momentuan ezagit, bendu ondarrean poiki hurbiltzen ari gara, ezagit noiztu duzun idila eta nondik da lortua? Guai, izten da, hoi alderola hiltzeko idea, bai. Orduan, bete batzuk dituzula idea, ez? Bai. Noiztikan edo... Maiatzetu hemen da, bai. Orduan, maiatzatik abendu bukaera artez, urteak itzeko jakenduko duzu, hiltegira eramanen duzu. Eta oraintxe bertan idionek zenbatxo kilo izanen ditu? Pizitu, egunoketan, ereno pizitu 1.202 kilo. 1.202 kilo? 2 kilo. 2 kilo. Orduan 1.202 kilo pixuko oskorra, ez? Bai. Horretarako pentsu, ez? Azkenean gizaintzeko ongi pensua behar da? Pentsu eta pentsu ona. Eta pentsu ona. Eta bertzatu ona ikiarri ona, kamenio ona. Kamenio iziarri importante da. Bai, berezko arraza ona... Bai, hau Pireneika arraza da. Eta, kilo hori hartzeko eta pentsua dagoen bezala kontuten izan da, sosa da azkenean, ez? Gizentzia hiri batola 1.202 kilokoa, hiru asko inbertitu behar da edo gastatu behar da, ez? Pentsua eberian da, 1.000 euro egin pentsua du janaia. Bai. Orduan gero, idia gero haragi aldetikan, haragi desberdina izaten da edo ze... Bai, orduan, gero arategitarako, ez, suposatzen da. Arategitarako, bai. Idien aragia terribila duna. Bai. Ni behin du probatu bakarrik idien, behin. Bai. Eta, idi autentikoa, nik behin probatu eta ez da arrona autentikoa zago bezala, Ja. Aragizetu aragi zerrego xamurra. Bai. Printzipioz bastanen geratuko da, aragia hau edo zakegu hendikan? Ez. Kanpora? Bai. Hemen oraingoz ez duelako, Martintxo badakigu baditula, ez, berak idiak tola, baina oraindik ez horrelako tirada, ez, iditarako. Ez. Bai. Bai. Hemen Gipuzkoan busket, Galdizia Liarten bertzea busket, idiatu, bada bat Leonen ibilean ikusten, lan egiten du idiegera nahi berez. Bai.
Saltzentu idiak, kikio gehizentu barek, Bai, Hade 500 kilo kanadea hola hilzentu horrek, eta saltzentu Madriden bi jatetxe da badire, bat Donostiara eta bertze txistua die bi jatetxe. Zaguna, bai. Oita saltzentu horrek, beti, bai. Zuk aurten induzu, proba edo, bai. Maiatzetik onat, hilabete batzuk, zazpi bat hilabetea ber nola gizentzen den, nola idiak nola erantzuten duen. Eta gizendu arronongi, bastante gizendu. Bai. Eta, esperientzia ona izan da, ezagit, etorkizunean, ja... Bai, ona arrondona, bai. Banu nire dut bainaz, edu urten bertze bat gizendiko. Bertze bat, bai. Eta, azkenean, ohitura dire, ez, pixko bat konsumitzaileak ere, baloratu behar du, probatu behar du, ikusi behar du idiaren eragi arrontona dela, ez? Bai. Nik ez dut hemen, ez dut hemen, patzen da, txulita daigue baina, ez dola, Ja, izena izaten du horrek. Izena bagarrik. Bai, eta pentsoan ere beste gastatuta, gero azkenean ez, saltzeko orduan idiak prezio bat beharko du ere, ez? Azkenean diru galtzen hemen inorrez dune ateri, ez? Ez. Idi behar du, hau, defendizio behar da saldu gutxina 6.000 eurotan. 6.000 eurotan, ja. Orduan, dirua da, baina gero harakinak ere berak ere atatzen du dirua, azkenean ez. Bera proportzioan ere, jarri beharko du berantza interesgarria den prezio batean saldu. Bai. Atzu zintzen bat kusten, ikusten izan zen, eta garen da nola zelo jatetxen batek hola, eta bau jendea idia eskatzen duena, bau jendea zioen inporta gaztatzea €1 idia autentiko txulita jateko. Bai. Bada. Ez aldiz baina bada, bat konsumitzeko aixeta gehiago indekore. Bai, seguro, bada jendea kapritxosoa, dirua baduna eta nahi duna ahotik sartzen duen hori hone izatea. Exactamente. Una garagi hone zindu tarritea. Bai. Unegin batean, hona da, lehune goldean, etxeko, mige bat, egon zen unegin batean, gizentzen eta... Eta nire garagi hona atrazea, unegin atrazea zego baino hori. Bai. Orduan, berez beharko luke ez, difentzia miga eta idien artean zu diozunez, azkenan sumatuko daragi hori, ez? Bai. Ba, bueno, Fermin, ikusten dugu azkenean zu beti hor salsan ibiltzen zara, horten probatu zu idiaren kasua nola gizentzen den. Bai, bertzat, zer hori pena. Ez egin dakin, haitu izan, idia zaila zela gizentzen, idi zaharra bai zaila, idi zaharra eta behi zaharra izentzeko zuolioa. Izentzeko gaztea. Eta gaur pentsu da mazala, 10 urte behitikoa, 10 urte behitikoa zuolioa, zentimen gastatzea eta diru baltzan izan bera. Bai, orduan jazta, jalduen urterako izanen du beste idi bat. Idea bidot. Bai, ok tamaina, 1.200 kilo pasatxo, ezagit, nola erabakitzen da zein den momentua pixko baina ideia... Hau izen da askia, aski izen da. Bai. Ba, oso ongi Fermin. Ba, bueno, eskerrik asko idia erakusteagatik, zure azalpenak jasotzeagatik, eta... Nire batean izin dut, Bai. Hemen Miguel kandu nola, jarri nintzen berakin eta arrelazen diak. Bai, ez? Matxo baiti, Bai. Dana, kuadrilla berekok. Ba, bueno, behar helduen urtean ere aukera dugun bertaratzeko, eta horren ikusiko ja beste idia nola di joan helduen urtekoa. Bai, eskerrik asko, beste arte. Zauzera. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.